kameraren bestaldean itsaso eskondriaz daukagu, itsaso aiaraldearra dugu, baina une honetan, ez da eskualdean bizi, baina ere bere lorpenen, bere lorpenen oihartzuna heltzen da eskualderaino, eta horri buruz arituko gara berarekin. Kaixo itsaso, zer moduz? Ondo eta zuek? Ondo, egia esan da, berriki izan dugu zure berri, eta, lehenik eta behin, zoriondu behar zaitugu, ikusi dugulako Europako, zilarrezko domina, lortu duzula, 1500 metroko lasterketan, atletismo lasterketan, oker ez banabil, pistan, ezta? Eskerrik asko. Portugalen izan zen aste bukaeran tan, aste osoan zehar izan zen, baina nire proba 1500 larun batean izan zen, pista estalian, eta kategorian, 35 urtekoetan, bigarrena esan nintzen bai. Eta, aipatuko diguzu, berez, sare sozialetan ikusi dugu, apur bat, ezustean harrapatu zaituela lorpen honek. Azalduko diguzu zergatik bizi izan duzula horrela ezustean, nahiz eta bizitza osoa eman duzun atletismoan eta lehiatzen, nolabait orain, apur bat, jokoz kanpo, harrapatu zaitu honek. Pasadan urtean, duela 14 hilabete amatxo izan nintzen, eta, gauzak asko komplikatzen dira entrenatzeko, konpetitzeko, eta, lehen biziko gauza nire aurra da. Orduan, nintzen entrenatzen, egia esan oso ondo sentitzen nintzen, baina ez dakit, igual nire lanarekin, beti, ni dentista bezala lan egiten dut. Orduan, lanarekin, aurrarekin, etxearekin, igual nahiz eta atletismoan jarraitu, burua beste modu baten daukazu, eta zure prioridadiak aldatu dira. Orduan, oso ondo sentitzen nintzen, eta ingurukoek esaten zidaten, oso ondo zaude, baina orain ez dakit, ez nun horren besteko presioa sartzen ere buruari, edo ez dakit. Orduan, Espainiako txapelketan bigarrena izan nintzen 800 eta 1500, eta Europako txapelketara juten nintzen pixkat, aber ze gertatzen zen. Ikusi nuenean daude listak eta teatzen dira nortzuk aterako garen konpetitzea, markagatik eta 4. postuan nengoen, baina oso ondo sentitzen nintzen azkenengo asteetan eta nire senarrari esan nion. Aterako naiz eta igual zait marka eta igual zait dozer gauza. Ni badakit ondo nagoela eta beze gertatzen den. Baina ez nuen espero. Horren besteko errendimendua ez nuen espero. Eta egia esan komplikatu izan. Eran oso motel erten ginen eta gero erritmoa segituan bizkortu zen eta gero eta bizkorrago zegoan eta oso ondo sentitu nintzen. Horregatik nengoen pixkat ezustekoan. Eta, berez hau izan da zure kirol ibilbidean agian unerik gorenena, naiz eta zuk esan duzun moduan, agian beste lehiaketa batzuetan gehiago prestatu zara, baina hau izan da zuretzate lasterketarik onena agian? Bai, nik uste dut baiet. Behin baino gehiagotan Euskadiko txapelketa irabazi dut, inkluso senior mailan ere irabazi dut Euskadiko txapelketa 1500 metrotan, baina, klaro, Europa aldera ateratzen zarenean gauzako ezberdinak dira. Jende asko dago lanik ez duen egiten, bakarrik entrenatu egiten duena, goiz eta arratsaldez, eta hori ez da nire kasua. Orduan, bai, esan dezaket lorpen hau dela nire 25 urteko karrera hontan garrantzitsuena. Eta orain, hau ja da jakinmina eta jakinmin bizia. Nola izan daiteke, ama izatea, lan egitea eta entrenatzea, eta suposatzen dut, noizean behin lo egitea. Nola egiten da hori? Azkenean
bale, mundu guztiak esaten du, bueno, dana egokitu behar duzu, oso zehatza izan behar zara zure planifikazioan, baina, bueno, a ber, ia esan da, nire senarra ere atleta izan zen, oso ona, orduan berak ulertzen dit, berak pila bat laguntzen du planifikazio horretan, orduan, bueno, igual nire entrenamendua arratsaldeko edo goizeko 11etan baldin bada, edo, bueno, normalean goizeko 10etan baldin bada, bera ere etortzen da aurrarekin ni ikusten, ni animatzen, orduan, bueno, berak laguntzen du pila bat prozesu honetan. Berak badakielako, niretzat oso garrantzitsua dela, eta berak nahi delako ere, azkenengo lorpen hauek, ez dakit, bereziak izatea. Eta, hortan gabiltz. Eta, bueno, normalean nik beti esaten dut, zeo zer nahi baldin baduzu, edo zer gauza egiten duzu hori lortzeko. Eta, hortan, zu esan duzu, noizean behin lo egiten dut. Eta, bueno, hortan gaude. Lan ta lan. Eta orokorrean, ama izan baino lehen, zenbat ordu entrenatzen zenituen demagun astero, eta orain ama izan da, zenbat lortu duzu entrenatzea. Hori, zaintzat hartuta, kontziliazioa gauza zaila dela, eta behartu behar dela nolabait buru bat. A ber, bueno, leheno astean behin deskanso totala egiten nuen, eta egunero 2 ordu terdiz egoten nintzen entrenatzen. Orain nola egiten dut, nola pixkat mendialdean bizi garen, bueno, ez mendia, baina, bueno, hiritik pixkat urrun, rodajeak egiten ditudanean, bateratzen naiz etxetik, eta gimnasioa etxean montatu dugu, orduan. Horrekin denborak murrizten ditut, eta hola, dana egin dezaket. Edo seriak egin behar baditu, geisten naiz pistara entrenatzera, baina bestela dana etxetik egiten dut, eta denborak murriztu egiten dira, eta entrenamendua moldatzen duzu aldosun moduan. Eta, zera, zure markak hobetu dira, edo mailaren arabera moldatu dira, nola izan da bilakaera hau, amatasunaren ondorioz, edo? A ber, jende asko esaten du amatasunarekin, errendimendua handitzen. Niretzat, nire kasuan, hori gezurra da. A ber, errendimendua edo markaketa berdindu ditut, inkluso 8 ere hobetu dut. Orain arte, 2 segundu hobetu ditut 8 pista estalian. Baina, a ber, ez da horren erreza. Nik uste dut aldatzen dena amatasunarekin zure pentsaera da, zure burua. Orain badakizu zer dan benetan sufritzea, orduan, nire kasuan adibidez, ni pistara ateratzen naizenean, nik argi daukat, pospartoan sufritu nuna, ez da okala horik. Orduan, 1500 baten, 4 minutu tapiko horiek sufrituko ditu dela, baina, pospartuan izan zela sufrimendua. Oraingoa ez da sufritzea, niretzat. Eta, aipatu duzu ez, orain sufrimenduaren beste ikuspegi bat duzula. Ez dakite, psikologikoki asko aldatu zaizun ikuspegia, kirolari dagokionez, minari dagokionez, sentitzen duzun presioari dagokionez, ez dakite nola eragin dizun amatasunak, zentzu sakonean, olako lehiaketak, olako lehiaketetan aritzeko, eta aurreko lehiaketekin alderatutan nola nabaritzen duzun, aldaketa hori guztia? Nire kasuan ni leheno oso orduri jartzen entzan konpetizioetan, eta noiz behinka ondo ateratzen zen, baino azkenean orduritasun horrek ez zidan disfrutatzen usten, eta konpetizioa pixkat estresantea zen niretzat.
Orain ordea ni konpetizioetara beti aurrarekin joten naiz, nire senarrarekin, nire aitarekin, nire familiarekin, eta ez dakit, beste ikuspuntu batetik sentitzen dut, ez? Konpetizio orain ez da estresantea, niretzat berazio bat. Ni konpetitzera joten naiz eta irtetzerakoan ez dakit, eske zoriontsu sentitzen naiz. Azkenengo konpetizioetan argazkiak ateratzen zizkidan mutil batek erakutsi zizkidan eta irribarrez negoen. Irten baino lehenago ni pozik nengoen. Eta gero konpetitzen nagonean, adibidez azkenengo European, Bragan, ni benetan esate dizut, azkenengo bueltan pentsatzen nuen gauza bakarra zen, nire aurra zegoela ikusten. Eta ez dakit, heltzerakoan ere, lorpena esan niretzako bakarrik. Ni pentsatzen nuen gauza bakarra da non dago nire txikie, non dago nire txikie, non dago nire txikie. Orduan, ez dakit, niretzat amatasunak ematen duena da kristonin. Barrutik ateratzen zaizu, ez dakit, lehoi bat bezala. Eta orduan ez dakit, baino ez bakarrik kompetizioan, bizitzan orokorrean, eta barruan daukasun ez dakit, una bestia, ez dakit, nora saldu baino. Eta, bueno, nik agian betzatzen nuen, amatasunaren ondorioz, eta, bueno, zaintza eta bar, agian orain kirola hartzen zenuela askatasun eremu baten moduan, baina ulertzen dudanagatik ez da horrela, ez da, gehiago umeak edo semeak ematen dizula motivazio edo indar extra bat zure azkenengo indarrak emateko edo agian erditzean ikasi duzu mugak apur bat harago eramaten, ez dakit zein irakurketa egiten duzun zuk. A ber, azkenen pixkat denetari da popurri antzeko bat. Bai esaten dizut, azkenengo esan duzuna, erditzeak emate dizula beste ikuspuntu bat. Hori, vamos, euneko duzula. Nere kasuan behintzat, ez dakit beste kasuetan. Eta ni benetan dan errespetatzen dut, baina nere kasuan komplikatu izan zen. Eta bai, barreraiok edo limite horiek pixkat urrunago eramaten dituzu. Beste alde batetik, bai dela liberazio bat nire entrenamendu ordu horiek, ez? Badira liberazio bat, azkenean eguneko estresa, lana, etxea, aurra, ez? Badaukazu tartetxo bat hor, zuretzat eta zure buruarekin lan egiteko eta pixkat erlajatzeko. Baina gero konpetitzen zaudenean, nik ja ez dut estresa sentitzen. Baina ondinot estresa, ez dakit, niri igual zait, bai, ateratzen nahi zenean, nik beti irabazi nahi dut, bestela ez duzu konpetitzen. Baina ja niretzat ez da lehenengo gauza. Heltzen ari dela? Bai, ongi etorria dela nire bizitzan? Por supuesto. Baina, ez dakit, beste madurazio bat daukazu zure buruan, nire kasuan, dana da oso ezberdina, dana da beste, niretzat ja dana ez da nire burua eta nire zilborra. Ni konpetitzen dut, baina badakit nirekin beste pertsona asko daudela inguruan. Eta, bueno, ez dakit nolakoa izan den, naiz eta bereziki urrunez egon Portugal. Portugalera joatea, umearekin, logistika, ordutegiak, ez dakit horrek, ez dut uste inondik inora erraztu dizun zera lehiatzea. Ez dakit nola bizi izan duzun hori. Hori bai dela estresantea. Azkenen aurra oso txikia da oraindik 14 hilabete ditu. Eta orduan, klaro, kompetizioa larun bat eguerdian zan, ostiraldean eguerdian atera ginen areaka, kotxean, aurrarekin, zenarra, aita, ni, aurra aur bat da. Eta aspertu egiten da kotxean, negarrez azten da, ara heltzen garenean normalean ez gara hotel batetara joaten gara
etxe batera, pues aurra ere hortikan pixkat ibiltzeko, ez egoteko egun osoa bakarrik logela batean sartuta. Orduan, bai da pixkat estresantea, baina bueno, behin ja, bera ere oso ondo portatzen da, eta ohituta dago oso txikitatik alde batetik bestera jotea. Aste bukaeratan etxera nire gurasoak edo nire familia ikusten, konpetizioetara ere beti etortzen da nirekin. Orduan, pizkatia ohitutzen hasi da, baina bai, egia esan da Portugaleraino, naiz eta ez egon oso urrun, genekien pizkat estresantea izango zala guretzat eta aurrarentzat, garrantzitsuena. Baina, egia esan da oso ondo portatu da, txapelketa hontan oso ondo portatu da, oso ondo egon da, eta nire egoera ez dela beste batzuena bezalakoa, beraiek hegazkinez juten diala, lasai, ez dutela kontuan izan behar kesi trona, kesi karrua, kesi janaria, ez dute kontutan hartzen, baina, nik ez dut aldatzen. Nire egoera ez dut aldatzen. Eta gainera emaitza honak ematen ditu, naiz eta sufrikarioa izan. Hola, barkatu? Emaitza honak eman dizkizula, naiz eta sufrikarioa izan. Bai, oso honak. Eta amaitzeko, hau izan da, amaizan ostean, lehenengo lehiaketa, emaitzak onak izan dira, baina, aipatu duzu ez, bidaiak ekartzen duen arazo guztia, estres gehigarri edo gehitzen zaion estres hori. Orduan, ez dakit pentsatu duzun noiz arte nahi duzun lehiatu, edo honek eman auspotu zaituen gehiago lehiatzera, edo zelan planteatzen duzun hemendik aurrera. Normalean galdera hori egiten didatenean, ez dakat erantzunik. Nire ustez helduko da momentu bat non ilusioa ez da egongo. Eta orduan izango da momentua beste modu batez sartzeko kirola, ez? Edo konpetizioak alde batera usteko momentua. Baina orain ondo sentitzen naiz. Emaitzak onak dira. Nire burua ere beste modu batez asimilatzen du konpetizioa. Orduan, momentuz, ez daukat, nik ez dut fetxa ekaduzidat, momentuz ez dut ikusten nire momentu hori. Helduko dala? Bai. Eta asimilatu ere egin behar dala? Baita. Baina, heltzen denean helduko da. Ederto, itxaso, helduko da, baina momentuz, disfrutatu eta gozatu familiarekin, lortutakoarekin, ez dela gauza makala, eta, martxa honetan, ziurrenik lasten egin beharko dugu zurekin. Ikusiko dugu. Gauzak etortzen diren moduan hartu behar dira, eta ikusiko dugu. Ederto, mil esker itxaso eta hurrengo arte. Zuei, eta, eskerrik asko, naiz eta jaraldean ez bizi, nirekin gogoratzeagatik, eta espero laizter elkar hitz egitea berriz.